Kaixo, gu bat mailako ikasleak gara. Bideo honetan dinosauroen inguruan ikasi duguna kontatuko dizuegu. Espero dugu zuen gustukoa izatea. Zer dira Gaztiak animalia ornodunak dira, hau da, bizkar zurra dute. Gorputza eskataz betea dute, odol hotza dute, obiparoak dira, hau da, arrautzetatik jaiotzen dira. Dinosaurio hitzak zer esan nahi du? Badakizue zer esan nahi duen dinosaurio hitzak? Musker erraldoia esan nahi du. Elikadura. Dinosauro batzuk elikadura mota ezberdinak zituzten. Dinosauro batzuk haragijaleak ziren. Beste batzuk belarjaleak ziren. Beste dinosauro batzuk orajaleak ziren. Dinosauroak haragijaleak bakarrik jaten zuten, beste batzuk intsektuak eta arraina jaten zuten. Dinosauro belarjaleak belarda zuhaixkak, landareak, loreak eta hostoak jaten zuten. Orajaleek haragia eta belarra jaten zuten. Ziren dinosauroak, dinosauro batzuk basoetan bizi izan ziren. Beste batzuk urmaletan eta itsasoetan, beste batzuk hegalariak ziren eta kabietak bizi ziren. Nola dakigu existitu zirela fosilak euren hezurrak eta oinatzak topatu direlako. Zer dira fosilak? Fosilak animalia edo landare baten hondakinak dira. Fosila animalia baten hezurra otiza oinatetza edo kaka izan daiteke. Izaki biziduna hiltzen zenean, lokatzetan edo urtean geratzen zen. Denborarekin hondarra, lokatza eta beste mineral batzuk jartzen ziren haien gainean eta
denborarekin harri bihurtzen ziren. Nola desagertu ziren dinosauroak? Meteorito erraldoi batek lurraren kontra jo zuen. Honen ondorioz sumendiak aktibatu ziren eta olatu erraldoiak sortu ziren. Hautsezko eta errautsezko hodei handi batek zerua blokeatu zuen. Tenperatura asko hotzitu zen eta lurra izoztu egin zen.